Nafarroan, Donapaleutik Tuteraraino, herri eta hiri gehienetan entzuten den soinu tresna gaita dugu. Kantauri aldean dultzina nekazari ingurukua bada ere, Nafarroako gaiteroak, kaletarrak, urbanoak, eskolako musikoak dira. Iruñeko gaiteroen tailerrean gaude. Gurekin, Javier Lacuza, José Luis eta Elena Fraile. Gaita egileak, erakusleak eta joleak. Irundu gaiteroak lan talde bat gara. Duela kasi 15 urte hasi ginen hontan. Hau da, gaitaren zabalkundeak behar zuenaren ondotik. Langintza hontan gure nahia bikoitza izan da. Batetik, gaita berak musikarako ahalmen handiagoak zituela hausnartzen genuen. Eta bestetik, herrikoitasunak guregan zuen eraginak bultzatzen gintuen. Gaita, Nafarroa garaiko lurralde gehienetan herrikoi musika tresna dugu. Testu inguru honetan gaitak hartzen duen era fisiko berak ere, famili bereko musika tresnakiko ezberdintasunak markatzen ditu. Mende honen lehen erdian, gaitak beherakada nabarmena ezagutu du, lehen zeukan zabalkundea murriztua gertatu delarik. Ondorengo suspertzearekin berriz ere, gaur egun Nafarroa eta Euskal Herriko herri eta bailara askotan, erabilkera normalizatuagoa bizi du. Gaitaz, jotzeko musika, tresna hori egokitzeaz gain, beren kultur inguruari ere atxiki zaio. Funtzean, dantzarako egina izan bada ere, bestelakoak ere izan dira. Kontzertutarako erabiltzearen saioa 19. mendearen erdialdekoa da. Geroztik eta 20. mendeko krisisa berak, berarekin desagerraraziko duena. Aita Donostiak, Euskal Herriko soinu tresnari buruz egin zuen liburuan, trompa edo musugitarra aipatzen du. Eta zer da trompa? Gaur egun erabat galduta dago, garai batean Euskal Herri zabalean jotzen zen soinu tresna txiki hau. Gipuzkoako kostaldean, Orioko San Martin auzoan, Sarobe baserrian gaude.
gurekin bertako nagusia. Jose Peña, berak bere gazte garaian askotan entzun zuen trompa. Jose, zeinek jotzen zuen trompa garai hartan? Jotzen zuen Arritxabaletako gizon handi bat etortzen zen eskobeta konpontzea eta guitxea. Hemen itzizun lo, guitxian lo itzizun. Zaharra buskatea eta zuen, da jartzen zen garaian, jotzen zuen zukaldian, gainontzen gela teatari bai, da soinu gotzen nahi zizan. Izina zen galdez etzizun. Nikolas, Garmendia, zan hori, gizona hundi bat zan, hat oso gizon lona. Zardo salia zan gotiken, uzkeat, muitxuri ite zan da, hor duen hotez un trompa. Trompa hundi ez un, hotez ikon klase guztik. Tantzakuak, tantzasokakuak, da klase asko hotez ikon goizien. Guan etu gine mutiko eskorrak txuatu tari behira, da, alaxe urtean bitan etortza zan, irutan, baino, urtean bitan kontinuen torza zan. Da, be, zeak, kantakotzen anaitze zan. Ne atxare aitze zan, jotzezu, ne atxek epizkeat. Ne atxea artista zan, soinu gozalia, filarmonikakein, duntzinakein, da, trompakein arekin edesen da jotzezun. Ni neon iraitzen, nintzen trompakein, enun baleio artean, txikila neon da, arek indar bizkeat, ema berzea, indar gutxi. Asko gustatzen zitzean. Eta etxeetik aparte, jotzen altzun beste toki batean? Bai, do sardo saltzen egotezian basarritan, dara jotezan gizakua, da, han trompa. Hotzezun, egun batian juntzan, da, Luzarbeko basarri batea, eta zantziken trompa hotzeko, da, ez detek arriba. Hoza trompa bestela jotakatu gote, hoza trompa da, ez depa saloe basarri nuzie trompa. Ez det hemen trompiken, ez horretan nahi ez? Ez, enak ez horretan nahi. Han uziet basarri nuzie trompa. Horatik gane ezagutu zion. Da, ez zun jo, zantzion, ekarri ez otro boz joko izuet eta. Hala, joga degelitu zan. Baina, itxe askotan hotzezun, basarro ditakun da, Dana ez da uste zuen, da, trompa hoste zuen. Eherki gainak hoste zuen ikera garri. Nei egizona hondik horrek. Bizarrare hondik ezun, da, eskupa, bizarra helduta, baitzegi, eh? Kokotxeko bizarrai, bietza gain helduta, trompa hoste zuen. Jose, kantatuko aldiguzu, berak jotzen zuen doinuren bat? Bai, kantatuko ez. Geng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 
Nafarroako Lesaka herrian irauten da bizirik antzineko ohitura bat. Tobera, palanka eta bertsoa. Dionisio Mugika aitaseme eta Jose Jantzi zarrengandik lekuko hartuta ibiltzen dira herriz herri ohitura zahar hau galdu ez dadin. Orain dela 21 urte Lesaka hontan hain entzutetsu izendu ziren toberak iltzorian ikusirik aspaldian izan dutako toberako zaile izan dut zirenen gana Botista Legasa eta Martin Zubietaren gana jonuan haiekin nironek ikasi eta nire bisemeai erakotzen nioten haiek bizi izan dut ziren bitarte herri-zerri ibili ginen tobera jotzen toberak bi lagunek eskina banatatikan palankari eutxiaz jotzen dira. Batek bila eramaten du eta besteak
repitia, esaten zailona. Lehenengo bilak agintzen du nola eraman bere pausoa, eta repikia sartzen danean, arek eramaten du, haren martxan segi behar izaten dio, bila jotzen duanak. Tartean, joaldi bat egin eta bertsulariak koplak kantatzen ditu. Horregatik, koplari bat ibiltzen dugu beti, gure artean dabilena, Jose Jantzi. Toberak die ohitura zar bat, pregoia egiten den egunean, arratsian bere lagunak juntatu da joan ta kantatzen dien bersuak eta jotzen dien palankak. Eta gero, ba, tobera jo ondorean eta egiten da barrenean afaria eta bersuak eta besta eta lengo modu zarrean arratsader bat pasatu. Bandurriak